Maia Alberdi naiz, eibartarra, 27 urte, eta gizarte langilea naiz, orain ikerlaria, feminista, beste pila gauza. Egia esan da, pospozik nau, sorpresa bat izan da, esan espero. Eta Mexikotik bueltau berri, helburu bakarra zan Mexikora bueltatzea, geratu jatasen pendiente pila bat. Orduan, sorpresas eta pozik. Alde batetik, kriston aukera, beste estantzia bat itxeko ikuspegi berriak ezagutzeko eta nire tesia elikatzeko. Eta bestetik da, aitortza bat ere, ikerlari gazte bezala, aukera eukitzeko ere gizarteratzeko itxenari garen lana, askotan ikerlari lana geratzen da hor kajoi baten, ez? Eta olako sariekin aldugu gizarteratu, eztabaidatu. Ni doktorego tesia itxen hasi nintzen 2024an. Oin 3. urteakin hasi naiz. Gu derrigortuta gauz nazioarteko estantzia bat itxera, eta orduan nintzen Mexikora pixkat handauelako doktora bat nazioaren eta generoaren gai asko landu da bena. Ni ere naiz euskal nazionalismoaren eta feminismoaren arteko harremana ikertzen. Eta nabil jasotzen Euskal Herriko emakume abertzale aktivista ezberdinen bizipenak eta ikuspegiak eta. Eta orduan ezagutu nuen Mexikoko ikerlari bat jubilauta dau, baina referente feminista batan, Latinoamerikan, Marcela Lagarde. Eta orduan oin helburua izango da CIEG, UNAMeko unibertsitateko zentro baten, pixkat tipa honen pentsamendua ezagutu, elkarrezketetan ateratako datuak eta analizau bere ikuspegitik, teoriatik, pixkat horretara noa. Marcela da feminista referente mexikar bat, antropologoa da, eta batez ere ezaguna da, beria da feminicidio kontzeptua, eta bere lanik ezagunen edo da bere doktorego tesia, deitzen dela Los Cautiverios de las Mujeres, 80ekoa, eta horre lantzen ditu 5 kautiberio edo gatibutasun, direla madre esposa edo ama emazte, loka, presa, puta, eta dira 5 gatibutasun. Orduan, helburua hori eta genero-sinkretismo eta beste kontzeptu batzuk erabiltzea, pixkat elkarrezketan jartzeko ni jasotzen dituten datu horiek, eta jartzeko ere pixkat harremanetan, gaur egun Euskal Herriko testuinguruakin, feminismoan dauden eztabaida garaiki dagoekin, eta berse ateratzen da nor. Oin ari naiz kriston kaina sartzen, ze Mexikora iraian edo urrian joateko asmoa badak, eta elkarrezketa danak amaitu behar ditut uda baino lehen. Ze gero transkribitu behar dira, eta euskeraz tesia itxeak badaka zailtasun estra bat, ez? Orduan, oin kriston kaina sartzen, elkarrezketa danak amaitu, eta dana prestatzen, analiziakin hasteko iragan. Olako lan luzietara animatzen garenean, beti dakagula kezkaren bat edo pertsonala, kolektiboa, baina beti hauela hor zerbait mugitzen gaitxuna, ez? Eta nik uste dut, alde batetik, zegoela hori, gizarte mailan edo nik igartzen dela, edo igartzen dutela tentsio bat, edo gertatzen dela hor gatazka batzuk, edo hartu eman batzuk, nazionalismoaren eta feminismoaren artean, eta eztabaida asko, eta zerbait ikertzeko gogoa edo, eta gero, aparte, akademia mailan ere, inoan subiranotasun Europako herrietan masterra, eta nazionalismoen gaia eta asko lantzen da, eta ikusten duzu oso gutxi lantzen direla emakumeen boieren transen ahotsak, oso gutxi ikuspegi feministatik, eta ari gutxiago estaturik gabeko nazioen kasuan, orduan, pixkat, berse ateratzen da, ez? Egia esan da, ez da egon galdera bat hasieratik egon dana, baina gaur egun, tesi proiektua da oso gora beratxua, orduan, gaur egungo galdera bai da, zelan bizi duten Euskal Herriko emakume abertzale aktivistek harreman hori, feminismoaren eta nazionalismoaren arteko harreman hori, eta gero, zelan eraikitzen diren nazio eta genero identitateak, ze papel eduki duten emakume, goierek, transek, mugimendu nazionalista, zelan jundan hori aldatzen, feminismoakin elkarrezketan, ze aldaketa egon aldiren horrez, galdera pila bat sortzen dira. Proiektu aurrera doala.
aurreko hilean hasi nintzen elkarrizketekin, eta izango dira 25-26 mota honetakoak, Euskal Herri osoan, 7 probintzietan saiatzen ari naiz topatzen jendia, 3 lurraldeak seguro, eta adinak egongo dira 4 belaunaldi. 18 urtetik, 65 urtetik gora. Egia esan da, danik elkarrizketeri lotuta, kontakta duten pertsona guztiek esan dezte baietz, arazo bakarra izan da eguna gora bera edo kezka nik zerrokiko dut esateko, baina danek konfia dute pia nitan eta egia esan da oso eskertutan hau zentzu horretan. Zailtasun nagusia, tesiari begira da erabakiak hartu beharra zu bakarrik, ez? Eta izten eta zentratzen joan behar izatea zure lan hori, azten zara pentsatzen ingo duzula kriston lana mundu aldatuko duzula eta gero konturatzen zela dela tesi bat eta gauza gutxitara heldu ahalko zarela, ez? Eta erabakiak hartze hori da zailena nire ustez. Niretzat da kriston aukera eta abentura bat, nik beka lortu dutelako eta orduan egin aldozulako prozesua hau oinarritxo batekin, nahiko prekarioa da, baina oinarri bada. Egia da oso gorra izan aldala inongo laguntari gabe eta jende asko da bere lan itxen da bena. Baina da aukera bat, zuk nahi dozun zerbait ikertzeko, tesiarena. Da aukera bat zuk nahi dozun zerbait ikertzeko eta zure ordutegiekin eta zure interesen arabera egokitzeko. Baina hori, nahiko prekarioa, zaila da, egunerokotasunekin uztartzea eta aurrera begira ere ez egonkortasun handia eta pixkat bertigoa ematen da. Bai, egia da 6.000 eurokin ez dutela finanziatzen nik egin nahi duten proiektu hori, baina bada bultzada bat itxeko egin nahi dozu noti, ez? Bestela igual kostata ingo nebana edo inkluso ez nebana ingo, 6.000 eurek ematen dizute aukera aurrera itxeko eta juteko, nire kasuan Mexikora eta jarraitzeko nik. Egia esan da, nahiko nuen gai honen buruko eztabaida mahai gaineratu, pixkat apurtu nazionalismoari buruz dauen ikuspuntu zurrun horrekin eta emakume nazionalismoan uki duten papelan ikuspuntu zurrun horrekin, uste dut askoz komplexoa izan dela guk buruan dakaguna baino eta estereotipo asko dauzela kontakizun horretan edo relato horretan eta orduan pixkat horrekin apurtu, mahai gaineratu ere feminismoak gaur egun dakan potentzialidadea beste modu batera ikusteko gauzak eta beste modu batera itxiko gauzak. Hori lortu badot? Ni pozik. Ez da gutxi. Hasi behar garela gauzak komplejo hau ikusten, gauzak beste modu batera inaldirela sinisten, uste dut feminismoak erakutsi digula horretan asko, eta heldu garela munduko garai baten gauzak ez dira oso politxak edo argiak ikusten, ez? Eta hori, adibidez, nazionalismoaren ikuspuntu klasikoa dauela super kadukauta nire ustez, eta hasi behar garela beste modu batera itzen gauzak, sinetxi behar dugula inaldirela, eta jarraitzuk irakurtzen, ikertzen eta itzen gauzak.